Honetan, H2 molekula aztertuko dugu. Hori da egon daiteke molekularik simplena. Eta ikusiko duzu, nola molekula hori ulertzeko ezinezkoa da. Lotura ionikoaren irudiarekin beste ikuspegi diferentea dugu. Eta lotura horri lotura kovalentea dituko diogu. Bueno, H2 plus molekula dagoen simplena dela esaten dugu, ze bakarrik bi protoi dituelako, eta elektroi bat bakarra. H2 molekula bi elektroi ditu, baina H2 plusek elektroi bat bakarra dauka. Orduan, honen Hamilton darra, da egon daiteken gauzarik simplena, alde batetik daukagu. Born-Oppenheimeren hurbilketan, zer esanik ez, elektroiari dagokion energia zinetikoa. Elektroia eta A protoiarekin lotutako energia potentziala. Elektroia eta B protoiarekin lotutako energia potentziala. Hori da gure Hamilton darra. Gero gure konbenentzierako guk jarrituko dugu gure referentziaren jatorria bi protoien erdian jarriko dugu. Hori dela eta orduan gure Hamilton darra jatorri honekiko inbertsio simetria duka. Hori interesantea izango da. Eta gero bestaldetik, baita bi protoi horiek jarriko ditugu iardatzean. Orduan, gure helburua zein da Hamilton darra jakinda, ateratzea zeintzu diren Hamilton darra honi dagozkien autobalioak eta autofuntzioak. Hortaz gain, hementsa daukagun Hamilton darran agertzen den ekarpenez gain, gero badaukagu beste ekarpen bat, bi protoien arteko energia potentziarekin lotutako ekarpena. Baina hori, RA eta RB finkoak badira, aldagaiak ez badira, hori konstante bat da. Konstante horrek izango du bere eragina energiaren autobalioan, baina bakarrik egin behar duguna da hori gehitu. Konstante horrek ez du aldatzen elektroien uin funtzioak. Hori dela eta orduan, Hamilton darra honen adierazpenean ez dugu sartuko. Eta bakarrik egin behar duguna hori bai buruan eduki behar dugu, energia osoa, sistemaren molekularen energia osoa, ekarpen hori, bi protoien arteko ekarpen hori, energia potentzian ekarpen hori sartuta nahi badugu, hori azkenean gehitu egin beharko dugula. Orduan, hau da batzi behar duguna. Hamilton darren autofuntzioak eta autobalioak atera behar ditugu. Eta, horren erraz izanik, honek badauka adierazpen analitiko eta zehatza. Baina gure kasunetan ez zaigu hori interesatzen. Guk egin nahi duguna da hurbilketa bat egin. Eta ze hurbilketa hori gero interesante izango dalako eta pixka bat orokortu egin dezakegu gure daukagun molekula zailagoa genean. Zein da uin funtzioa adierazteko erabiliko dugun hurbilketa. Horretarako, ondorengo ideia, irudia erabiliko dugu. A eta B protoiak. Oso aldenduta badaude, orduan elektroiak edo baten inguruan edo bestearen inguruan. Orduan, haren inguruan badakigu batez egoeran, oinarrizko egoera, gure helburua oinarrizko egoera aztertzea batez egoeran egongo dala. Edo, beren inguruan barriro, beren inguruko batez eren egoeran izango dugula. Hurbiltzen badugu, izango duguna da, espero dezakeguna, edo hurbilketa, uin funtzioan hurbilketa egoki bat izan daiteke, uin funtzio izatea bi hauen kombinazio bat. Orduan, gure hipotesia, gure hurbilketa ondorengoa da. Hementsa daukagun autofuntziorako daukagune hurbilketa ondorengoa dugu. Autofuntzioa izatea bi egoera hauen arteko kombinazio lineala. Eta bi egoera honi deituko diogu si A bat S, horrek esan dugu bat S egoeran, baina A protoian zentratuta, eta beste honi si B zentratutan, bat S egoeran, baina B zentratutan. Beraz, gure uin funtzioa bi egoera horien kombinazio lineala bada, halako gauza bat izatea espero dugu. R, jarriko du hauze RA parametro bezala dauka honek, eta gerozte gehi beta, beste konstante bat, gehi B bat S, kasu honetan R du aldagaia, eta RB parametro bezala erabiliko du. Euskal gogoratzeko zein den dauzkagune uin funtzioiek, gora ezagun, hemen txagertzen diren A edo Ben zentratuturiko bat S egoerak direla esponentzialak. Azken finean, han
edo ben zentraturiko an edo ben zentraturiko esponentzialak. Zati A0 dugu borren erradioa, eta hementxe azpian normalizazio konstanteak direla. Bueno, hau da daukagun uin funtzioa. Beraz, holako kombinazio lineala. Izango dugu gure hipotesia. Baina, hortaz gain lehen esan dugun bezala, jatorria bi protoien erdian egonda, gure Hamiltondarra inbertsio simetria dauka. Eta gure Hamiltondarra inbertsio simetria dauka, orduan, badakigu, Hamiltondarra autofuntzioak izan behar dira erosimetrikoak edo antisimetrikoak. Eta hori horrela izan da, orduan derrigorrez, alfa izan behar du berdin plus minus beta. Positiboa denean simetriko izango da eta negatiboa denean antisimetrikoa. Beraz, horrela izan da, guk dauzkagun uin funtziorako bakarrik bi posibilitate ditugu, edo simetrikoa edo antisimetrikoa. Simetrikoa plusarekin adieraziko dugu, eta antisimetrikoa minusarekin. Beraz, kasu honetan asko murrizten zaigu autofuntzioen izaera kasu honetan. Beraz, daukagu, alako kombinazio lineala, daukagu psi batez eren ezaugarria jakenduko dugu, batez ere simplifikatzeko, ez? Beraz, hau da daukagun han zentraturiko batez egoeran, badakigu batez egoeran, baina ez liatzeko, ez lusatzeko, ez dugu jarriko batezen ezaugarri hori. Beraz, hau da daukagun uin funtzioen ezaugarriak. Hau da uin funtzioaren adierazpena. Bi posibilitate bakarrik daukagu. Bueno, eta hementxe agertzen den alfa hori zehaztua dago, ze normalizazio konstantea, gure uin funtzioa normalizaturik dagoela aplikatzen badugu, normalizazio konstantea izango dugu alfa hori. Gainera, alfa hori erreala hartu dezakegu, bai? Izatez, Hamiltonen autofuntzioak beti errealak bezala aukeratu ditzakegu. Bueno, orduan, hurrengo pausua zein izango da, zehaztu dezagun zein den alfaren balio hori, kontuta izan da, gure uin funtzioa normalizaturik egon behar dela. Beraz, hori aplikatzen badugu, hau da, gure uin funtzioak, bi dira normalizaturik daudela aplikatzen badugu, orduan, az gaitezen, orduan, alfa karratu, hemen txedugu psi A plus minus psi B, biderkadura eskalara psi A plus minus psi B. Bueno, biderkadura eskalara honetatik beste lau ekarpena geriko zaizkigu, orduan daukagu alfa karratu, orduan hemen psi A biderkadura eskalara psi A, hori hau egiterakoan, plus minus psi B biderkadura eskalara psi A, plus minus psi A biderkadura eskalara psi B, eta azkenik daukagu psi B biderkadura eskalara psi B. Bueno, zer da hemetik atera dezake? Bueno, hemetik gauza batzuk ateratzen ditugu. Lehenengo eta behin, hau, batez egoera hori normalizatuta egonda, hau bat dugu. Eta gauza bera beste honekin. Hori alde batetik. Gero bestaldetik oso erraza da ikustea nola bi adierazpen hauek, bi biderkak eta eskalar horrek daukagu simetria dela eta bi hauek berdinak direla. Eta hauei berdinak izan da, deituko diogu S deituko diogu. Solapamendu integrala deitzen dana. Bi uin funtzioen arteko biderkadura eskalarra, hau ez da 0, egoera hauek ez dira 0, hau da batez egoera, baina puntu diferentetan daude zentratuta. Orduan, batez ere, ekarpenak izango du, hause dugula, A, hementxe dugula, B, hause dugula, eta hementxe dauzkagun bat hau izango litzateke, psi A bestaldetik izango litzateke
psi B hau izango litzateke, integrala nagusia nondik etorriko da, ekarpen nagusia, biderkaura eskalar honet izango du ekarpen nagusia, bi haiek solapatu egiten direneko zonalde horretatik etorriko da. Hori dela eta honen integrala, solapamendu integrala deitzen zaio. S-erekin adierazten da. Bueno, hori kontutan izan da, jarraitzen badugu eta S-eren adierazpena erabiltzen badugu, orduan hemetik ateratzen dugu, hau dela bi alfa karratu bat plus minus S. Eta, orduan, zuzenean, atera dezakegu, hementxe daukagun alfaren balioa dala bat zati erro bi bat plus minus S. Bueno, beraz, badaukagu, zehaztuta, zein den normalizazio konstantearen adierazpena. Beraz, hori lortuta, badaukagu zeintzuk diren uin funtzioen adierazpenak, normalizazio konstantea barne. Hauek dira uin funtzioak eta hause da hementxe agertzen den alfaren adierazpena. Beraz, badakigu nolakoak diren, gura hasierako hipotesiaren barne, badakigu nolakoak diren uin funtzioa. Zein da hurrengo pausua? Hurrengo pausua da uin funtzio, autofuntzio hauei dagozkien energia kalkulatzea. Beraz, hori da hurrengoan egin behar duguna. Bueno, horretarako gure helburua izango da plus eta minus egoerei dagokien energia kalkulatzea. Eta horretarako egingo duguna izango da hementxe Hamilton-darraren egoeran kalkulatutako batezbestekoa da kalkulatu behar dugun. Oso, horretarako uin funtzio hauen adierazpenak lehen genituen adierazpen horiek honetara sartzen badugu, badaukaguna da, ondorengoa, alde batetik hause da normalizazio konstantea, eta hause dugu psi A plus minus psi B, hause da uin funtzioa, Hamilton darra psi A plus minus psi B. Osondo, hause daukaguna, berriro hemen hainbat ekarpen diferenteak izango ditugu, alde batetik berriro normalizazio konstantea. Eta hemeti daukagu. Psi A, Hamilton darra psi B, psi A barkatu, hause dugu lehena, gero dugu plus minus psi B, Hamilton darra psi A, gero daukagu plus minus psi A, Hamilton darra psi B, eta azkenik plus psi B, Hamilton darra psi B. Hauek dira, dauzkagun, lau ekarpen diferentea. Lau ekarpen diferente honen inguruan ere, lehen esan dugun bezala, lehen aztertu genuen bezala, gauza batzuk esan ditzakegu. Alde batetik, hemen daukagun ekarpena. A-ren inguruko Hamilton-daren batezbestekoa eta B-ren inguruko Hamilton-daren batezbestekoa bi horiek berdinak dira. Eta bi horiek berdinak direnez, H-A-A adierazpenarekin izendatuko ditugu. Hori alde batetik. Gero bestaldetik, bi hauek ere, ikus daiteke, ere oso simplea da, dagoen simetriarengatik A eta B-ren ezaugarria batean edo bestean agertzea berdina dugulako, bi hauek berdinak ditugula ere ikus dezakegu. Eta hau dela eta berdinak direnez, hauei emango diogun izena, A eta B sartzen direnez, Hamilton darra A-B izena emango diogu. Bueno, hori izan da, orduan, energiek daukaten adierazpenak dira H-A-A plus minus H-A-B eta gero zatitzen, geratzen zaigun plus minus S. Hau da daukagun bi energien adierazpenak. Bueno, badaukagu uin funtzioen adierazpenak, badauzkagu uin funzioi dagozkien energien adierazpenak, eta oraintxe egin behar duguna da energioien adierazpen zehatzagoak hause garatu, hementxe dauzkagun ekarpen bakoitzen adierazpenak atera, adierazpen analitikoak atera,
eta ikusteko ze forma duen, ze adierazpena duen, eta nola zer egin dezakegu, zeini dagokion oinarrizko egoera, ze bi ditugu, eta nola azter dezakegun molekulak dituen ezaugarriak hementxe ditugun adierazpen horiekin. Eta hori hurrengoan egingo dugu. Baina behintzat, atal honetan ja atera dugu hurbilketa bat erabiliarren, ja atera dugu nolakoa den uin funtzioaren adierazpena gure hurbilketan, zer esanik ez, eta autofuntzio horiei dagozkien energien balioak, hau da, autobalioak.